goitut, nire aurreko izlarien bi ideia gustatu zaizkidanak eta gainez nire itzaldiari ondo datozkionak. Lehenengoa, Angelek aipatu den bezala xin ikustet, behar ditugula argudio, askotariko argudioak independentzia laguntzeko eta bultzatzeko. Orduan alde horretatik, nein, interesgarria iruditu zait alde historikotik egiten dan lana, eta oso interesgarria iruditu zaitena da, Angelek aipatu den estatuaren ideia hori nolabait ere zabaltzea. Batez ere emango digulako, Unaik aipatzen zuen perspektibatik, ikuskera hegemoniko unibertsal bat, unionismoaren aurrean. Eta egia dena da, ba, askotan nazionalismoakin bakarrik gaituko bagina, ba, problematikoa izan daiteke. Orduan, hoi da Unaik egin duen esposaketatik nahiko nukena azpimarratu, ez da? Independentismoa unibertsalismoaren adierazpena izan behar du. Eta unionismoa, saiatu behar geha, izan dadila partikulartasunaren adierazpena. Horretarako nik bizpairu argudio gehiago emango ditut, urteetan nire ikerketa batez ere sustatzen duen ideia da, urteetan askotan entzun izan dut, ba, independentismoak euskal gizartea zatitu egiten duela. Zatitu egiten duela, eta ba, hori arriskutsua dela, autodeterminaziorako eskubidea egikaritza ere arriskutsua izan daitekeela, eta bar, horren aurrean, ikertzen hasi nintzanean eta ba, ikusten duna zen, justu hain zuzen ere, zientzia politikoetan, zientzia politikoetako irakaslea naiz, zientzia politikoetan justu teoriak eta errealitate empirikoak erakusten duna da justu kontrakoa. Zergatik, bueno, eta zentzu hortan, hiru argudio emango ditut, defendatzeko independentzia. Lehenengo izango nintzatik. Euskal Herria momentu enten, eta hori uka ezina da, historikoki ere horrela izan da, baina une honetan oso anitza da. Oso anitza da aspektu askori begiratzen baldin behar. Kulturatik abiatuta, lurraldeari begiratuta, identitateari begiratuta, nortasun aldetik, nortasun desberdina dauzkagu gurean, eta hori izango litzateke gure kubo bat izango bagenu bezala, pintura kubo bat, eta pintura kubo hori grisa da. Baina ze gertatzen da, dago kubo askoz handiago bat, dala espainola, eta beste kubo bat handiagoa, dala frantsesa. Bi kubo horiek txuria dira. Eta gu, herri oso txikiak, ega. 1 milioi, 20.000 kilometro karratu, eta hartzen baldin dugu kubo horretatik gure pintura grisa. Eta hegoaldeari dagokion partea, espainiar kubo txuri horretan botatzen baldin badugu, gure aniztasuna iaia txuria gelditzen da. Gauza bera da, Frantzian botako bagenu, iparraldeari dagokion, nabendik eta txuria hoa geldituko litzateke. Honek esan nahi du, gure aniztasuna desitxuratuta dagoela, Frantzian eta Espainia gaudelako. Eta gure aniztasuna kudeatzeko garaian, Frantzia eta Espainia momentuntan traba badirelako. Argi eta garbi. Orduan, gure alde horretatik nik uste Unaik aipatzen ikuspegi unibertsal hori saltzea oso erresa dela. Zer dagokio Euskal Herriari? Dago, Euskal Herriari dagokio bere eskalako kudeaketarako esparru bat, berearentzako estatu bat. Eta estatu hori izango da gure aniztasun hori kudeatzeko tresnarik eraginkorrena. Inungo ez bairik gabe. Gano hori izango litzateke argudio bat. Horretan, kapituloan, denbora, oza, horrealde nahiko ematen ditut, kontua da, guk jakin badakigu, aniztasuna, aberastasuna da, eta bar, egia da, osondo dago, baina nire, Angelek aipatu den bezalaxe, guk marko bat eta estatu bat baldin badaukagu, gutxieneko, amankomuneko ezaugarri batzuk zabalduko ditugu gure herritarren artean, eta hori gauza ona da ere, bai. Lehenengo argudioa, aniztasunarena, unibertsaltasunetik defendatzea oso erresa da. Baina guk nola lortuko dugu, ze askotan gertatzen da, estatu batek independentzia lortzen du, nahiz eta eskala txikian egon, eta aniztasun handia izan, gero gerta daitekena da, ba, barnean, gatazka asko egotea. Gatazka horiek ekiditzeko, ba, sentimendu, nortasun konpartitu bat eraiki behar da. Sentimendu eta nortasun konpartituri eraikitzeko argudio gehiago. Ikuspegi demokratiko batetik, Euskal Herri independiente bat, eskala txikiko demokrazia bat izango litzateke. Eta eskala txikiko demokraziek erakusten dutena da, politikaren ikuspegitik, adibidez, politikariei, gure herritarren ordezkariei eta, kontu hartze askozaz ere eraginkorragoa dagoela herritarren partetik.
Hau da, demokraziaren kalitatea hobeagoa da. Hori zientzia politikotan demostratuta dago, eta ez dago ez da bai dan, eh? Aipatuko eta autore bat, hain zuzen ere, nazionalista espainola dalako. Eta Josep Maria Colomer, nazionalista espainola batek, esaten du, eta ideatzi du, eta frogatu du empirikoki, eskala txikiko demokraziek hobeto zaintzen dutela boto emaile ertainaren gogoa, naia. Eta hori horrela da, uka ezina da hori. Gertutasunak ematen dizu kontrol gehiago botere politikoarekiko. Hori izango litzateke argudio oso garrantzitsu bat defendatzeko demokraziaren ikuspegitik euskal estatu baten beharra. Horri erantzi dakioke beste argudio bat, demokraziarekin oso lotuta dagoena. Gau, herritarrek izango baldin badute kontrola handia boterearekiko, egia da, pentsa ezagun momentu batetan, estatu batuetan edo Rusian. Estatu batuetan edo Rusian botoa ematen duen pertsona batek, oso urrutik ikusten du zentrua, oso urrutik ikusten du boterea, eta oso urrutik ikusten du boterean eragina lortzea, boto baten bitartez. Zer, gau, 300 milioi edo 150 milioi, eta gainez, geografikoki oso handia diren herrialdetan, haro gurean, nola eskala txikiko demokrazia bat izango ginateke, kontrola eraginkorra da, eta gure herritarren nahien kontrako erabakiak hartzea askoz ez ere zailagoa da. Eta herritarren kontrako erabakiak hartzearekin esan edatena da, ba, aberatzen alde egitea, eta herritarren gehiengoaren kontra egitea adibidez. Askoz ez ere zailagoa da. Hortik, Leibhartek, beste politologo batek, eta segurunik, une honetan, ba, zientzia politikoan dauden politologoen artean, ba, ospetsuenetako bada, eta ba, oso baloratua. Leibhartek esaten du momentu batetan, eta egiten du ikerketa batetan, 36 herrialde hartzetu, 36 herrialde demokratiko, eta demostratzen du eskalak harremana duela ongizatearekin. Ongizatea, arlo sozialean, arlo ekonomikoan, eta berak esaten duena giza eskubideen inguruan edo eskubide demokratikoen inguruan. Zer esaten du? Gau, eskala txikiko herrialdeak dia normalean ongizate estatu garatuena dazkatenak. Eta hori egin daiteke gainez horretarako ere kontrolatu genezake geografikoki. Gu jute maldin magea Latinoamerikara eta jute maldin magea Ego Amerikara konkretuki, nork du desberdintasun indizerik txikiena? Uruguaik. Jute baldin magea Sobietar Batasun oira, bere herrialdetan, herrialdetara ere, ezberdintasun tasa txikiena dutenak, dia, indize txikiena dutenak, dia, herrialde txikienak. Gauza bera gertatzen da Europako mendebaldean. Eta gauza bera gertatzen da, asera joango bagina, hori automatikoa da. Eta horrek badu zer ikusia demokraziaren eskalarekin ere bai. Guztionek zertara gara matza, ikuspegi demokratiko. Eta ongizatearen ikuspegitik, Euskal Estatu bat, askozatzen eraginkorragoa izango balitz, nortasun aldetik, ziur nago, nortasun konpartitu bat sortzeko baldintza objektiboak sortu genitzazkela. Eta horri erantzten baldin badiogu, unaik aipatu duena, lortzen baldin badiogu, independentismoa, nazionalismo, euskal nazionalismotik aratago joatea, segurenik ere, baldintza subjektiboak ere, sort genitzazke, nortasun konpartitu bat lortzeko Euskal Herrian, eta Euskal Estatu sozialki justuago bat eta demokratikoago bat lortzeko.